Kaixo, bani naiz. San Beatore ikastetxean, batxilergoko bigarren maila ikasten nabil. Orso kurtso gogorra izan arren, denbora izan dut Karmele Jaioko azken liburua irakurtzeko. Baita, Booktuberrun lehiaketan parte hartzeko. Hemen duzue liburu honen laburpen txiki bat. Liburua nere izeneko kazetari buruz doa. Amari Alzheimer diagnostikatzen diotenean, bere bizitza erabat aldatzen da. Une horretatik aurrera, bere lan bizitzari, bere familia bizitzari eta bere amaren osasunari aurre egin behar dio. Horretan laguntzeko, bere amaren arrebari, Dolores, Alemanian bizi duena, deitzen dio. Historian zehar, Nereak amaren gaixotasunari aurre egiteko aurkitzen dituen zailtasunak kontatzen ditu, bere bizitzan sartzen den pertsonai berri batekin batera, Carlos. Liburuan, pertsonai bekoitzak, Luisaren egin behar denari buruz dituen ikuspuntuak ulertu ditzakegu. Baita Luisaren eta Doloresen haurtzaroko istorioak ere. Liburu honen bitartez, Alzheimerra dauzkaten pertsonen errealitatea ikasi dezakegu. Oso gaixotasun ezizaguna baita. Espero dut bai liburua, bai nire bidea gustatu izana. Agur!